goi bandera horien atzetik borrokan eukitzea da pena behintzat, eta favor da ibai eta gora benio. Nahi dugu eskatu, bai babese danari, bai udaletxeai eta bai danari, baina bereziki nahi dugu detaile bat eduki pertsona bateaz guarda egunero lanian eta ez dut zauna eskertzen, dago isian, beti atzian eta emoten dago ez da behitzen ezen, baina utzako dana da eta detaile bat nahi dugu ekipoko gano, okeaz.